Bueno, onartuko dizuet niretzako gaurko prentsaurrekoa, orea dela hemen egotea, zuekin guztiokin, eta momentua berezia eta kuttuna dela, ze San Silvestre lasterketa hau nahiko maitatua eta estimatua badut. Gainera behin akordoan dut, Arkaitzekin hitz eginda, berak esan zidela, justu hau izaten dela urteko azkeneko ekintza, eta donostiarrok bukatzen dugula urtea San Silvestren parte hartzen, eta egia da, hau izaten da urteko azkeneko ekintza, ez da lasterketa bat bakarrik, uste dut festa handi bat izaten dela, komunitatean egiten duen ariketa, egiten dugun ariketa kolektiboa izaten dela, eta hemen helburua ez dela izaten denbora on bat egitea, denbora on bat pasatzea izaten dela, geure helburua, eta halaxe izaten da, ez? Eta uste dut hori ona badela, honek erakusten du beste behin, urtea amaitzeko ere Donostia hiri bizia dela, eta gaitasuna badaukagula ere, urteari agur esateko, baina modu kolektiboan eta aurrenari, begiratzeko, ezta? Gainera, uste dut, eta hala da, urtetik urtera geroz eta jendetza gehiago biltzen duen lasterketa badela hau, eta esan bezala, uste dut, lasterketan ibiltzen garen horientzako itinerarioan, urteko itinerarioan, urtea ixteko gainera proba txukuna izaten dela. Hala eta guztiz ere, nik gaurkoan uste dut eskerrak emateko, momentua dugula, 40 edizioa izango delako aurtengoa, 40, 4 hamarkada lasterketa hau antolatzen, eta uste dut hor atzean badagoela elkartegintza, majoa, jende askoren, inplikazioa, lana eta esfortzua, eta uste dut, Donostiako udalaren partetik, bai tokatzen zaigula haiei guztiei, antolatzaileei eta babesle guztiei, eskerrak ematea, esan bezala, urtea bukatzeko umore onez eta kirola eginez urtea bukatzeko, aukera ona ematen digutelako. Eta bitxikeria bezala begiratzen egon naiz, eta neure lehen San Silvestra 2010ean korritu nuen, eta ia da ordutik hona, uste dut pandemiako urteak kenduta, gainontzekoetan, parte hartu dudala, eta are gehiago esango dut, hauxe izan zala neure lehenengo karrera. Animatu nintzenean korrika egitera justu, hau izan zan, ausartu nintzen lehenengo karrera San Silvestra izan zala, eta hortik aurrera, etorri diren guztietan parte hartu dute, distantzia luzeagoetan ere, baino ez balitz horrelako lasterketengatik, hain atseginak eta hainbeste besarkatzen zaituzten lasterketengatik, igual batek ez lukeela gero animoa izango besteak, gauzatzeko. Donostia baldin bada kirol hiri bat, eta hala dela uste dugu denok, gero eta indar gehiago dauka gure gizartean kirolak, eta jarduera fisikoak, eta hori hala baldin bada ez da bakarrik Donostian, kirol txartelak bazkide asko dituelako, klub bikainak ditugulako, edo proba deigarriak ditugulako, urtean zehar. Baita ere, kirolaren hurbilketa modu, festibo, parte hartzaile eta komunitario batean, egiten dituzten hitzorduak ditugulako ere bada Donostia kirol hiria. Eta zalantzarik gabe, San Silvestre donostiar hau, koordenada horietan txertatuko genuke, ez? Urtearen data esanguratsuetan dago kokatuta, jai giroa, dauka inguruan, familia eta lagun artean bizitzen den, lasterketa bat da, eta horrek, kirol proba bat baino askoz gehiago bihurtzen du San Silvestre hau. Energia kolektibo hori, somatu daiteke urtetik urtera, eta energia horren eredu ere bada, atzean, zaudetenon lan hori, ez da? 40 urte ez dira, txantxa, ez da erresa, horrelako lorpen bat, lorpen batera iristea, eta hori da, zehazki ere Amaran eta Amarako jendeak asko maite duelako eta asko zaintzen duelako, proba hau. Beraz, Jonek esan duen bezala, urtea amaitzeko aukera paregabea, jai giroan lagun eta familiarekin batera, eta kirolaren, gure hirian kirolak duen zentralidade eta energia horren eredu polit bat izango dugu, 31an, eta Jonek esan duen bezala askorentzat izan daiteke gainera, lehenengo proba, lehenengo lasterketa, beraz, orain aipatuko dizkigute, zenbakiak, hazi egiten den proba bat da hau ere, eta seguru naiz, giro horretan asko hurbilduko direla lehenengoz horrelako jai batera eta horrelako lasterketa polit batera. Mila esker. Hemen gaude, Patxi Luzarraga eta Xabier Altuna lehendakaria eta ni Arkaitz Aranburu. Urteetan gabiltza San Silvestre honetan, garai politak izan ditugu, gogorrak, Laguntza handia izan dugu gurekin, eta benetan eskertza parte hartzaileei, zeren parte hartzaileek izan dira handi egin dutenak, gaur ezagutzen dugun Donostiako San Silvestrea. Ni nire tartetxo honetan bakarrik San Silvestre txikitaz hitz egingo dugu. Donostia eta Gipuzkoa kantera probintzi bat gara. Gaztetxoak nahi ditugu bideratu gure lasterketetara, eta aurtengoan ja 8. San Silvestre txikia aurkeztuko dizuet. 8. San Silvestre txikia abenduaren 27an izango da larunbatan Easo plazan. Bertan 15 urte beko guztiak, bertako, osea, beko guztientzat dago antolatuta, denak izango dute saria, denak izango dute bere erroskoa, denak izango dute, bertan emango zaien txokolatea. Kategoria aldetikan, 14-15 urte bitartekoak, 1700 metro egingo dituzte, infantilak 12-13 urteko bitartekoak 1130 metro, alebinak 10-11 urtekoak 575 metro, benjaminak 8-9 urteko distantzia 375 metro, eta benjamin aurrekoak 6-7, 220 eta txikiak 4-5 urtekoak 100 metro. Benetan oso oso polita da, erakargarria, poztasuna ematen du bai antolatzaileei eta bai gurasoei eta bai gure gaztetxoei nola ibiltzen diren eta ze abiadura hartzen duten eta ze nola uzten duten beraien gogo guztia plazan. Eta hau izango da Donostian daukagun asfalto gaineko frogarik, bakarrenetako bat. Eta horregatikan, momentu honetan, gaur egungo datuak ditugula, 650 gaztetxo izena eman dute, itxita daukagu, inskripzioa, Arroka plazan emango zaizkie, kamisetak, eta dortsal banaketa, eta egun bertan izango da guztia. Dortsalak, eguerdiko ordu bi terditan banatuko dira, eta aurten ere, beti bezala, azken urtetan bezala, Errealeko atletismo sailari eskertza berezia nahi dugu eman, zeren gurekin egoten dira, beraien monitoreak jartzen dituzte gure haurrak ez izateko inolako arazorik. Orduan, 40 urte honetan, 8. txikien San Silvestre honetan, eskertza handia. Aurten, dagoeneko, abendun hasieran, itxi ziran inskripzioak, bete ziran 5500ekin. Eta dorsalen banaketa buruz, lasterketa aurretik, Amarako frontoian, Amara kaleko frontoian egingo da, egun bat leno, 30ean, asteartea, eta egongo gea egun osoa goizeko 10etatik 8etara. Gero, ibilbide aldetik, aurten, gogoratzen bazate iaz egin genuen aldaketa irteran batez ere, zeatik, metroko obrangatik. Baino aurten berreskuratzen dugu orain dela 2 urteko ibilbidea. Dala, ateatzea Easo kaletik ta hartuz San Martin kalea hartuz ta ja Antiguoraino. Gero Ondarretan, badakizuten bezala, obrak daude, azkenean, udaletxea, egingo du obra, suposatzen dut ondo. Ez, arazoak, hainbeste arazoak ez egoteko etorkizunean, baina bueno, hortikan ibilbidea, lehen ibilbidea joten zan, teniseraino, esateko, ta aurten, egon gea begiratzen, ta moztuko da pixkat, ta Satrústegitik zeharkatuko deu dena, erditik. Esate, Ondarreta hola jardinetik erditik, juteko Espaloira berriro. Ta hoi espero dugu ondo atatzea, egon gea begiratzen, bai mugikortasunakin ta hoi, ta usten dugu lekua dagola, ta lasterketa hortikan pasatzeko ondo. Ez, ta gero, Beste ibilbidea, ba, bueno, gaude itxoiten hor, justo La Perla Bataplan Eguzkin aldetik dago obra bat, baina usten dugu, eta hala esan digutenez, 31rako bukatuta dagola eta ahal da irekitzea tramu hoi. Ta beste tramo, osea, Kontxatik, Parte Zaharretik, bai Zurriolatik ta hoi, iazeko berdina izango da, helmuga bezala, helmuga Easo plazan izango da. Ere, urtero bezala jarriko da, Zuloaga plazan, abuztu 31 kaleko bukaera hortan jarriko da, ba, ur banaketa lasterketantzat, eta helmugan, repartituko da, bai freskagarriak, fruta eta hori. Bezala, esan den bezala, iritsi ginean abendu hasieran 5.500era, eta hasi ginen prestatzen, baloratzen, eta azkenean 21ean, goizeko 10etan irekiko dugu eba, kupo berri batekin. Ta kupo hori izango da gutxi gora behera 500ekoa. Ta aurten ere tokatu zaigu azken astetan egitea lana, zeatik batzuk pentsatzen agian pentsatzen dute. 500 ez da ezer, baina prestatu behar duzu dena infrastruktura guztia 500 gehientzat, zeatik harrapatu zitzaigun. Zorionez denborakin, ja azaroan ikusten genuen, ba, azaroa erdian ikusten genuen, zer dau, eta Lo primero, se dice pronto, 40 años, 1985, un corredor popular de Amara, José Mari Velasco, organizó la primera San Silvestre y hoy estamos aquí. No ha sido un camino fácil para ninguno, hemos pasado, bueno, hemos tenido piedras en el camino, pero nos hemos sabido levantar como siempre, con nuestros mejores momentos y malos momentos. Entre nosotros hemos tenido nuestros problemas, pero al final era un proyecto que lo teníamos que sacar adelante, lo hemos sacado y creo que va a seguir para mucho tiempo. Vale, estamos aquí, somos los que somos. Está Xabier Altuna, que es el presidente, Arkaitz Aramburu, está también Hugo Martín, está Javier Rivas y estoy yo también. Y vamos a estar mucho tiempo. Mientras ese equipo esté aquí, vamos a seguir adelante sacando la San Silvestre. Queremos agradecer, en parte, a todos los colaboradores que han estado antes y ahora, en los malos momentos y los buenos momentos, en los que están volviendo, al Ayuntamiento de San Sebastián, por supuesto, al concejal de Deportes, en estos momentos al alcalde de San Sebastián, Jon, que nos agradece después de que se reconozca que después de 40 años estamos todavía vivos y que vamos a estar mucho tiempo más. Luego, por supuesto, a Movilidad, por el trabajo que está haciendo, a Debus, a toda la gente que está corriendo, que la San Silvestre ha crecido gracias a los corredores y corredoras populares, que no es gracias a nosotros, somos unos meros organizadores, que no somos nadie más. Y queríamos también agradecer a la gente que ese día se lo toma con calma las afecciones que pueda haber de tráfico. Sin más, es lo que voy a decir este año yo, pero ahora vamos a dar una buena sorpresa para toda la gente.